Bueno, bazen, lehendabizeko botila hori zabaldu horretik, esan bezala, omenaldi honekin bukatzera. Aipatu dugun munduan herriarekin, usurbilekin izan duten harremanagatik, aita eta amak duela 50 urte sortu zuten enpresa txiki hura, seme alabek eta nahi arrebek gaur arte hazi eta gidatu dutelako, leku batetik bestera seguru urtetan eraman gaituztelako eta lehen aipatu bezala sagardotegien munduan ere presente izan direlako, Aizburua autobusetako familia handiari dagokizue 36. sagardo egun hori hasiera ematea. 3 ordezkari gozizkigu gaur, Edurne Santonio Telebizio, zuentzat sagardo eguneko bereizgarri den zapi hau, eskerrik asko, 50 urte hauetan egindako lan horrengatik, guztiagatik. Ez dakit hitzen bat edo zerbait esan nahi ote duzuen, botila zabalda horretik Edurne. Zer esan, guretzako sagardoa disfrutatzea oso gauza ederra izaten dela, batipat nerea nahi galdetu, ze beraiek txoferrak direnez oso gutxitan edan dezakete, eta botila irikitzen danean eta posible duenean izugarri disfrutatzen dugu. Gaur, zuek disfrutatuko duzuen eran pentsatze dut, zeren oso festa polita prestatzen da urtero, eta 36 urte betetzea oso garrantzizkoa da, guk badakigu pixka bat horretaz, 50 ditugulako, eta eskertu nahi nuke herriko jende guztia lanien jardun dalako, disfrutatzea etorri dalako, eta baita ere herri oro eta toki guztitatik etorri zaten guztioi. Guretzako horia hori bat da, hemen egotea zuen artean, batipat herritarrak ealako eta oso bertakoak. Eskerrik asko denoi eta eserrez gora sagardo eguna eta gora Usurbil. Eta hemendik aurrean disfrutatu da ezagula festa gogoz eta datorren urte arte denoi. Hortxe doa, lehendabiziko sagardo tragoa. Hasta de llama 36. sagardo eguna. Ongi